Jarraian, hona ekarri gaituen gaian sakontzen hasiko gara, hau da, enplegu aniztasunean. Y para centrar el tema... Eta aniztasunaren arlo batera joan aurretik aurkeztuko dizuet urrengo parte hartzailea. Berak bere burua horren onala definitzen gaitu. Bereziki interesatzen zaitu ulertzea nola inspiratzen den berrikuntza askotariko ezagutza gurutzatzen direnean, bai eta elkartze horri ere egiten dioten faktoreak ere. Bere doktoretza tesia berrikuntza espazio eta aniztasuna gaiari buruzkoa izan zen. Norvegiako esperientziak agerian utzi zuen kualifikazio handiko langile atzerritarrak dituzten enpresak maizago aritzen direla lankidetzan nazioarteko bazkidekin eta harreman positiboa dagoela bazkide horiek izatearen eta produktu naiz prozesuetan berritzeko aukeren artean. Adibidetako bat bere herrialdeko petrolioaren industria aurkitu zuan. Berrikuntzako ikasketetan katedraduna eta egun berrikuntza eta gizarte errektore ordea da Stavanger Unibertsitatean. Anistasunaren askotariko formak eta anistasunak berrikuntzarekin duen lotura aztertu ditu enpresetan beti ere inguruneko testuingurua kontuan izanik. Aniztasunak lehiakortasunerako dituen onurez hitz egingo digu ingelesez. Berarekin utziko zaituztet. Autoridades, colegas, amigos, buenos días. Egunon, nik ingelesez hitz egingo dut. Baina zorioneko sentitzen naiz hemen zuen artean egoteagatik, behar bada maizago etortzen hasiko naiz, eta behar bada hurrengoan espainieraz egiteko gai izango naiz. Baina, aipatu duten bezala, identitate anitzak ditugu ezberdinak, eta ni patxatera izan nintzen gaztetan. Orain ez. Orain beste gai bat izango dut hizpide. Galderarik baldin baduzu edozein kasuetan, gero espainieraz ere hitz egin dezakegu. Eskerrik asko. Egunon, nire hitzaldia atal hauetan, 5 atal hauetan antolatuko dut, hasteko testuinguruaz hitz egingo dizuet, ez lehiakortasuna, joerak aipartuko ditugu, etorkizunera begira garrantzia izango dutenak, baina aniztasunak nola eragingo duen hori ere garrantzitsua da. Beraz, aniztasunaz hitz egingo dut eta adibide batzuk ekarriko ditut, Norvegiakoak. Gero alborapenei buruz ere hitz egingo dut, kontuan hartzen ez ditugunak, eta gero erakundeetan inklusioa bultzatzeaz, eta baita segurtasun psikologikoaz ere. Badakigu joera nabarmen batzuk, erraldoi batzuk daudela, eta datozen urteetan, datozen 20 urtera begira, hauek kontuan hartzen dira, 7 dira guztira. Lehenbizikoa lotuta dago klima aldaketari egokitzearekin, eta nola babestu, bizitza, azpiegitura, jendearen bizikalitatea, garbiagoa, berdeago izango den hori ere identifikatzen da, eta segurtasunaren, ziurtasunaren alderdi aldagai hori ere kontuan hartzen da. Baina horrezaz gain bestelako lotura batzuk edo elkarreraginak ere kontuan izan behar da. Adibidez, sartzea lotuta dago, klima aldaketarekin. Gero aldaketa politikoak ere kontuan izan beharko ditugu, Europan zer gertatzen den ikusi, merkataritza ere hor dago, oso garrantzitsua da, horrek aldatuko du, datozen urteotan bizitzeko moduan, gero digitala, adimen artifiziala, ikusi beharko dugu datuen ekonomia eta digitala zenbateraino hazten dijoan. Baina erronka guzti hauei aurre egiteko,
alderdi humanoa, gizakiaren alderdi hori askatu beharko dugu. Ikusi beharko dugu zeintzu diren jendearen gaitasuna, konfiantza beharko dugu, eta elkar hartuta lan egin beharko dugu. Hemen txosten bat ekarri dizuet, foro ekonomikoarenak, munduko foro ekonomikoarenak, eta bertan esaten da, ezagutzen ari garen aldaketak, teknologiarenak, geopolitika, ziurgabetasun politikoa, transizio berdea. Horiek guztiek aldatu egingo dutela, eraldatu egingo dutela lan merkatua 2030 urtera begira. Beraz, hemen ikusten duguna da, hausnarketa analitikoa enplegatzaileek bilatzen duten gaitasun bat dela. Eta gero, resilientzia, malgutasuna eta arintasuna. Baita lidergoa ere, lidergo gaitasuna. Baina baita ongizatea eta osasuna babestea ere. Hori ezinbestekoa da talentua erakarri nahi dugunean. Talentua hitz egin da gaur goizean. Horregatik reskilling eta upskilling horiek garrantzitsuak izango dira. Alegia gaitasunak hobetzea eta aldatzea. Ezinbestekoa izango da talentu hori erakartzerakoan. Finantziazioa kontuan izan beharko da, jakina, baina baita reskilling eta upskilling horiek ere. Bestalde, aniztasuna eta berdintasuna txertatzea ere kontuan izan beharko da, ze horiek ere gora egiten jarraitzen dute. Horrela, ekarriko dugu talentu hori, talentu anitz hori. Azpimarratzen diren alderdiak dira txosten horretan. Gainera, ez dugu lan bakarra izango bizitza osoan zehar lana aldatzen joango gara, baina etengabe ikastea ere planteatu beharko dugu bizitza osoan zehar gertatuko den zerbait. Hori ere, motor handi bat da, eta hori aplikatzeko jakimina behar dugu, malgutasuna eta arintasuna, eta jakina beharrezko egiturak erabili beharko ditugu, horiei bide emateko. Txosten horretan ikusten da, baita ere hitz egiten da aniztasunaz, ekitateaz edo berdintasunaz eta inklusioaz, talentua ere aipatzen da bertan. Talentuaren aniztasuna da gakoetako bat. Hemen ikusten ditugu lehentasunezko arlo batzuk. Txosten horretan aztertu direnak ikusteko datozen 5 urteotan lana non kokatuko den, ez? Emakumeak, desgaitasunak dituztenak, Z belaunaldiko gazteak eta zaharragoak direnak, adinean aurrera dijoazenak. Pertsonetan inbertitu beharra aipatzen da. Eta hori gako bat izango da Europak modu lehiakorrean jardun dezan. Ez da nahikoa langileak erakartzea horiek mantendu egin behar dira, gaitasunak sortu behar dira, hobetu behar dira, zirkulazio bat egon behar du gaitasun horiei dagokionez, mugimenduan egon behar dute. Zer esan nahi du horre guztiak? Ze ikusten ari gara une honetan? Aldagai asko lotuta daudela gizakiaren alderdi horrekin, reskilling, upskilling, etengabeko ikaskuntza, baina baita ere jendearen ongizatea hori guztia lortu bitartean. Beraz, aniztasunak nola lagun dizaguke horretan? Hasteko aniztasuna zer den aipatu beharko dugu. Aipatu da, gu barruan ere, gure baitan ere, anitza garela. Baina aniztasuna bestearekin gure buru alderatzen dugunean ikusten dugu, ezta? Adibidez, testu inguruaren arabera ikusi dezakegu aniztasuna, baina atributu bat hartzen baldin badugu, gaitasun bat hartzen baldin baduzu, edo ezaugarri bat hartzen baldin baduzu, bi alderatzerakoan ikusiko duzu zein den aldea, ezta? Eta horri deitzen diogu aniztasuna, eta hori lotuta dago generoarekin, kulturarekin, edota beste zenbait aldagairekin. Gainera, aipatzen da nola tratatu behar dugun jendea bere lan eremuan, ez? Modu ezberdinean. Bestalde, intersekzionalitateak ere badu zeregin bat hemen. Eta
azterlan horren barruan konturatzen gara, behar bada emakumea baldin bazara, modu ezberdinean tratatuko zaituztela, eta gizonak beste estatus bat daukalako, eta nola horrek abiapuntu ezberdina eman diezazuken erakunde baten barruan. Danimarkan adibidez, tokian tokiko harreman baldin badaukazu edo eskarmentu bat baldin badaukazu, naiz eta kanpoan jaio izan, horrek oreka ditzakeela gauzak erakunde batean sartzerakoan edo enpresa batean sartzerakoan. Beraz, aniztasuna nola aldatu da azken urteotan edo azken hamarkadotan, 60-70 hamarkadetan estatu batuetan berdintasuna eskubidekin lotzen zan, aukera justuak izatea. Gero hori Europara iritsi zan, Eskandinaviara, eta baina gero hori aldatu egin zen, ze aniztasunak lehiakortasunerako abantaila bat ematen zizun. Eta hor azterlan asko dago, non aztertzen den aniztasuna, problematikoa izan ditekeen zerbaiten moduan ikus daitekeela, komunikazioan ikuspegitik eta bar, baina 2000 urteen hasieran ikuste genuen abantaila bat zegoela lehiakortasunaren ikuspegitik. Hemen ikusten dugu zenolako ikerkuntza lanak egin diren, ikuspegi ezberdina jasotzen dituztenak aniztasunaren ikuspegitik. Horrek ez du esan nahi beste herrialde batetik baldin bazatu ikuspegi ezberdina izango duzunik. Ez, ni jende asko ezagutu dut, nire ibilbidean zehar, eta askok uste dute, nik nire burua ikusiko dudala era batean edo bestean, ingeniaria naizalako edo abokatua, eta ez beste herrialde batetik natorrelako, ez? Baina edozen kasutan hemen sare profesionalak eta sozialak sortzen dira eta ezberdinak izaten dira eta lan indar anitzago batek eraman gaitzake lan merkatu anitzago batera baita ere gauzak modu ezberdinean ikusten ditugulako. Eta ezagutzari dagokionez ere hor sarbide zabalagoa izango dugu. Eta lehen aipatu dugun gaitasun hori absorbitzeko edo xurratzeko aukera handiagoa izan dezakegu. Ze informazio gehiago izango baituzu eta behar bada arazo konplexua sortzen direnean eta etorkizunera begira abantaila bat izan dezakegu. Hor, badakigu gainera talde ezberdinek modu ezberdinean lan egingo dutela baita ere. Eta emaitza gehiago lortuko dituztela ikuspegi ezberdinak dauzkatelako. Eta hori oso garrantzitsua da berrikuntzara begira, ze hor gaitasun ezberdinak txertatuko dira. Definizio berriak etor daitezke, aniztasun horretatik, arazo hori definitzeko moduan. Eta hor alderdi kognitibo soziala sartzen da auzitan. Ni adibidez familia batean sortu nintzen, 4 ahizpa ginen, eta laurok batera, era batera jokatzen dakigu, baina bestelako jende ezagutzen dugunean, hori auzitan jarri dezakezu eta beste era batera ikus ditzake gauzak. Noski talkak ere sor daitezke, gatazkak ere sor daitezke komunikazioen ikuspegitik, baina berrikuntzarako alderdi hau oso garrantzitsua da, ze berrikuntza ez da soilik gauzak asmatzea, lotuta dago merkaturatzeko ideia batekin, produktu berri bat, prozesu berri bat, antolakuntza berri bat, marketing mailako berrikuntza bat. Badakigu berrikuntza prozesu sozial bat dela. Pertsonek elkar ezagutzen dute zerbait konpontzeko eta hori merkatura botatzeko. Hemen ere Timmermansen azterlan bat aipatuko dut, eta bertan esaten da ezagutzaren inguruko aniztasuna biltzen baldin badugu, horrek berrikuntza maila handiagoa ekarriko digula. Eta gainera ikusten da harreman positiboa dagoela indarraren eta errendimenduaren artean. Beste gauza bat ere azpimarratzen da txosten horretan, edo azterlan horretan, hori kontrako norabidean ere gerta daitekela. Alegia, lan esparruko aniztasuna izan daiteke berrikuntzaren ondorio bat. Behar bada, jendeak enpresa batera joan nahi du oso berritzailea delako, edo alderantziz kontratatu dituzte
berrikuntza hori lortzeko enpresa barruan. Beraz, lan egiteko modu berritzaileagoak erabiltzen dira, brainstorming bat, adibidez, alegia ideiak eztabaidatzea, eta hortik aniztasunaren potentzial hori indartuko da langileen artean. Eta bai, hori horrela dela esango nuke, eta praktika asko eginda horren inguruan, baina ez dakigu seguru kausalitatea non dagoen, horbien arteko kausalitate baote dagoen. Jakina, hemen konplexutasun maila handia dago eta lanak oso ikuspegi ezberdinetatik egiten dira. Eta Timmermanek dio, harritu egiten diola nola ez dagoen harreman negatiborik, dana positiboa da bi aldagai horien artean. Aniztasunetik abiatuta, beti eragin positiboak ikusten ditugu industria ezberdinetan lan egin duen jendea berritzaileagoa omen da. Bai, baina argi dago hori positiboa dela puntu bateraino, baina gero ja praktika batzuk erabili behar ditugula gaitasun horiek edo potentzial hori aprobetxatzeko. Aniztasunean eskubidetatik abiatu baginen gero hori aldatzen joan da. Adibidez, liburu honetan argi ikusten da Arlie Russell Hochschild, Strangers in Their Own Land. Hor ikusten da nola jendeak dena zeukan, lanpostua zeuzkaten, galdu egin zituzten, migratzaileak iritsi ziren. Hor ikusten dugu aniztasuna modu ezberdinean ikusten dela. Sigron Marimosekin artikulu bat idatzi nuen non Brexita aztertzen dugun. Hor, konturatu ginen nola lehen negatiboa zen hizkera hori askoz orokortuago bihurtzen dela. Eta aniztasunaz hitz egiten zenean ikuspegia aldatu egiten zela ikusi genuen baita ere. Beraz hor, arrisku bat zegoen pentsamolde hori lan ingurura iristea. Enpresek lehiakortasunean abantaila bat izango dute modu adierazkor batean txertatzen baldin badute ezagutza hori, ezberdinak diren jendeak dakarren ezagutza hori, baina hori ez da nahikoa, potentzial hori guztia esplotatzen jakin behar da, erabiltzen jakin behar da, eta sortzeko gaitasun bate eman behar diozu jende horri. Adibide bat ekarri dizuet, petrolioa aurkitu genuen Norvegian, eta kasu honetan enpresa asko izan genituen kanpotik etorritakoak. Ze une hartan ez geneuzkan beharrezko gaitasuna. Frantsesak etorri ziren, Amerikatik etorri ziren, nazioarteko ikasleak etorri ziren, gauzak nola egin erakutsi ziguten, eta hor lortu genituen behar genituen gaitasunak unibertsitate bat sortu genuen. Stavanger izenekoa. Eta une honetan, posizio bat dauka ez soilik petrolioaren inguruan egindako lanagatik, baita inklusioagatik eta aniztasunagatik. Lankide bati esan nionean, ona etortzekoa nintzela, bere amonari buruz hizketan hasi ginen. 10-15 urteetan zehar artikuluak idatzi zituen, ingelesez idatzi ere, zertarako gure ingurura etortzen ziren hoiei begira integra zitezen eta gure inguruan gertatzen ari zen horretaz gehiago jakiteko, adibidez zergak edo lan enplegua edo gizartean zer gertatzen ari zen. Alegia, atzerritar horiek ikas zezaten nola integratu. Zabangan, 150.000 biztanle inguru ditugu eta 5 bat kanpoan jaiotakoak dira. 160 herrialde dauzkago ordezkatuta Stavangerren. Proiektu asko dauzkagu, programa asko, Together for a Job da horietako bat, elkarrekin lan baten alde,
mentore programa da, orduan horra jotzen du norbaitek esan ez, nik lan egin nahi dut, lan bat aurkitu nahi dugu, eta hor elkar hartuta lortzen dugu lan merkatura eramatea jende hori. Merkataritza ganbera egiten ari dan lanare azpimarratu nahi nuke zertarako, kanpotik jendea lanera etor dadin errazteko, baina baita ere haien bikotekideak etortzeko, arazo praktikoekin laguntzen dizute, adibidez etxe bat nola erosi, edo nola sortu zeure enpresa propioa, ekintzaile gisa, edo networking lagunak egiteko, eta ongizatea hobetzeko ezabangarren dauden bitartean ze. Badakigu baita inklusio kontuetan ere, aniztasun kontuetan ere, denok elkar hartuta lan egin behar dugula, batera lan egin behar dugula, industria ezberdinetatik, sektore publikotik, denok elkar hartuta lan egin behar dugu, honek funtzionatuko badu. Entrepreneurial discovery, which is sort of... Eta prozesuetako bada, aurkikuntza ekintzailea, identifikatu ze berrikuntza eta inbertsio arlo daude. Batez ere petrolioa dugun arlotan, eta ekonomia berderago batera pasatzen garenean. Nola identifikatu ditzakegu ze urrats eman behar diren aurrera egin alizateko etorkizunari begira. Eta hau prozesu inklusibo baten bitartez egiten da. Hainbat alde interesatuekin batera lan egiten da etorkizunera begira lan egiteko. Eta artikulu batean ere esaten dugu, inklusio hau, pertsonen inklusio hau, prozesuen parte har dezaten, kontutan hartu behar dela ze eskualdetan gauden. Aniztasun handiagoa gaude eskualde batean edo eskualde espezializatuago batean. Berrikuntza sistema eskualdekoak dibertsifikatuagoak daude eta teknologia aurreratuak dauden guneetan, baina sistema espezializatuak egoten dira normalean garai batean industrialak izandako gunetan, eta horrek eragina izan dezake. Bat edo bi industria egoten dira eta gero kluster handiak. Han, babes, erakundeak oinarritu egiten dira, oinarri industrial estuenean eskualdean, eta sektore publikoak babesten du aldaera handia egon dadin. Eta ondorioz heterogeneotasun handiagoa aurkitu dezakegu oinarri industrialean. Ikusi ahal izan dugu, bi hiri desberdin hartzen baditugu, Norvegian, kasu honetan Bergen eta Stavanger, ikusten dugu oso hiri desberdinak direla beren oinarri industrialari dagokionez. Bergenen hainbat hanka dituzte hor oinarritzeko, baina Stavangerren gehien bat petrolioa eta gasa lantzen dute. Eta, hau da, eskualdeak, Stavangerreko eskualdea bere oinarrian petrolioari emandako eskualdea da. Eta oso zaila da sektorea berregituratzea. Zergatik esaten dut aniztasun eta inklusio terminotan. Ekosistema baten ikuspegitik begiratzen badugu, pentsatu behar dugu, prozesuak inklusiboak egiteko orduan, hauek aldatu egiten direla eskualde espezializatu batean egon edo eskualde dibertsifikatu batean egon. Eskualde espezializatu batean sare oso sendoak ditugu, eta horrek lagundu dezake prozesuak aurrera eramaten. Eta baita ere bultzada ematen. Baina gainera lotura oso sendoa izan dezakete hainbat eragileen artean, hainbat ideia alternatiboak proposatzen dituztenak edo ideia desberdinak. Baina eskualde anitzagoetan aukera guztiak ditugu. Desberdinak gara, zabalagoak gara, baina diferentziak ere egon daitezke sistema zatikatuagoa dagoelako. Hau da, eragile oso desberdinek parte hartzen dutelako, beraz oreka bat bilatu behar da. Oreka bat gauden oreka egoeran oinarritzen dena. Eta alborapen inkontzientea zari garela hizkuntzan eta inbertsioetan, jakina hori testu inguruaren mende dago. Gure lotura, gure adiskidetasunak, horrek eragotzi ditzake hainbat gauza, eta alborapen inkontziente bat eragin dezake. Beraz,
Emare Gordinerrek bakearen sari erabazi zuenean, frogatuta gelditu zen emakume asko pasatu egin direla industrian lan egitetik, eta nola aldatzen diren emakumeen espektaktibak, nola iristen diren zerbitzuen gizartera, nola zabaltzen dituzen bere perspektibak hezkuntzari esker, eta baita ere bilula antisorgailuari esker, baina ere alborapen inkontziente batzuk ere badaude. Badakigu hor daudela, aurreiritziak daude, hainbat pertsonari begira, beren talde etnikoa adibidez kontuan hartzen denean. Hori ikertu egin da, esate baterako, kontratatzeko orduan musikariak, hau da orkestra sinfonikoetan. Pantalla bat jartzen bali bada pertsonen aurrean, elkarrezketatzen ari den pertsonen aurrean, emakume gehiago kontratatzen ari dira, ez baitakete zein den bere sexua musikatresna bat jotzean. Eta hori oso goiz gertatzen hasten da. Ikusten dugu eskola aurrean, irakasleak modu desberdinean hitz egiten dietela mutilei eta neskei. Hau da, irakasleak esango luke neska bati, haize ederra zauden gaur, pentsesa bat ematen duzu, baina mutilari esango lioke, ze indartsu zauden gaur, ze kementsu. Eta horrek eragina du gainera jolasteko duten moduan ere. Beraz, aurrenganako erabiltzen dugun hizkera aro goiziar batetik, eragina du neska mutil hauek etorkizunari begira dituzten itxaropenetan. Eta esperientzia hau sufritu duen pertsona bat Sarah Blakely da. Spanx asmatu zuen duela urte desente. Sarah Blakelyk arazo asko izan zituen finantzak eta lortzeko, inbertsore asko zeuden kapital arriskukoak, baina gizonezkoak ziren. Eta ez zitzaien ideia ona iruditzen Sarah Blakelyk zuen asmo hori, berak sortu nahi zuen produktuari begira, Spanxek sortu nahi zuen produktuari begira. Eta 2000 urtean, Ofrak Spanx deitu zuen bere, edo izenatu zuen urteko bere produktu begiko gisa, gainerakoa historia da. Baina guk ere ikertu egin dugu horretan. Hau da, nola nazioarteko ikasketek hasi dira esaten berbada egoera ez dela hain desberdina. Hau da, eskola aurrean zen bezain desberdina. Gaur egun gizonek ere beren promozioarekiko galderak planteatzen dituzte eta emakumeek ere galderak planteatzen dituzte prebentzioari begira. Beraz, desberdin tratatzen dituzte inbertsoreekin elkartzen direnean. Hala ere horrek esan nahi du, Eskandinavian ikusten dugula, badirela, edo badagoela, ikuspegi desberdin bat, edo jarrera desberdin bat eskuragarri dagoen kapitalire dagokionez, emakumeak tartean daudenean. Eta hori ere, Finlandian ikusi dugu, Islandian ere, ikusten dugu finantzak eta aukera gutxiago daudela emakumeentzat, baita gure herrialdeetan ere. Hau da, Eskandinaviako herrialdeetan ere. Eta kapital arriskuen inbertsioari dagokionez eta emakumekiko duten jarrerari dagokionez ikuste dugu ez dela oso aurrerakoia. Emakumea baldin bazara eta egiten baldin badiozu kapital arriskoa inbertitzaile bati, ez baduzu aurretikan loturaren bat oso litekeena ezer lortzea aurretikan ez zenuen kontakturen bat. Lotura horiek beti ekintzaileen birziklatzetik dator. Eta iraganean ekintzaile batek arrakasta izan badu, onartu egiten du finantzatzea eta ulergarria da. Baina gainera horrek badu eragina ekonomian loratzen diren ideietan. Eta gainera gizon baten ezaugarriei gehiago egiten zaie kasu. Adibidez, ekintzaile bat, arrakasta handikoa baldin bada, beti ikusten dugu gizon bat dela, edo gutxienez ezaugarri maskulinoak dituen pertsona batengan pentsatzen dugu. Eta baita ere gure antzekoak diren pertsonekin gustatzen zegunan egitea. Horrek ez du inolako zerikusirik aniztasunarekin. Badakigu aldi berean gehiago laguntzen diegula parekidei
konfiantza gehiago dugu gure antzekoak diren pertsona hoiengan eta informazio positibo gehiago izaten dugu haien inguruan. Badakigu ekintzailetza oso garrantzitsua dela hazkunde ekonomikorako, batez ere gaur egun kontan hartu transizio digitala hor dagoela, ekologikoa dagoela ere bai, ikaskuntza kontutan hartu behar dugu. Baina badakigu gaur egun kontzientzia gero eta handiagoa dagoela genero orekan, hau da, enpresa buruen artean, horrela ebatzeko bai dituzte arazoak eta baita aurrengo diete erronkei. Europako bankuak ohartarazi egin gaitu, litekena dela emakumeen ordezkaritzarik ez egotea ekintzaileen artean. Eta horrek sorgin gurpil bat dakar. Datuek erakusten dute ere, enpresen hazkundeak, emakumeek zuzendutakoak, aberastasunak hartzen dutela engarapen ekonomikoa ere bai. Zer dator orain, zer dator urrengo? Beti oinarritu egiten gara emakumei falta zaien gaitasun horietan. Eta esaten dugu konpondu egin behar dugula hori. Eta horrela individualizatu egiten da hautemandako arazo bat, baina saiestu egin behar dugu jarrera hori. Arago joan behar dugu. Identifikatze utxetik arago joan behar dugu. Hau da, zer da normala gizonezkoentzat, eta emakumea tratatzea zerbait faltako balitzaile bezala. Azterlan asko egin dira, eta esaten dute, hemen beharrezkoa dena da inbertitzaile emakume gehiago izatea. Baina azterlanek ere erakusten digute, ekintzaileek, finantzaketa jasotzen duten ekintzaileek, inbertitzaile emakumeen aldetik ez dutela beste iturri batzuetako finantzaileketa lortzen. Eta alborapenak daude, eta landu egin behar ditugu alborapen horiek etorkizunean. Anita Kron, Inbertsioen Europako Kontseiluko presidenteak, esan du, ez dela kontua emakumeak sartzea, inkluitzea baizik eta etorkizuneko berrikuntzaren erdigunean egon behar dutela. Ekosistema beraz kontutan hartu behar dugu, oinarritu behar dugu politika espezifikoetan, ekosistema osoa bere baiten hartzen duena, eta benetan pentsatu zein diren aukera galduak inbertitzailei begira. Beren galtzen dituzten itzulkinak zeintzuk dire, baina baita ere kontuan hartu behar da ze aukera galtzen dire, kontutan hartuta enpresek aldaketa positibo bat ekarri dezaketela. Beraz, garrantzitsua da ez bakarrik pentsatzea berrikuntzan modu batean eta modu batean neurtzea baizik eta enpresa sozialak hartu behar dira kontuan eta ekintzailetza soziala ere bai. Beste bide batzuk modu zeharkakoan aberastasuna sortzera eramango gaituztenak. Hemen badakigu berrikuntza esklusiboak bere sustraiak dituela desberdinkerian oinarritutako gizarte batean. Sistema politiko desberdinetan, beraz, eredu desberdin bat nahi badugu, sarrera empiriko bat behar dugu, oztopoi aurre egingo diena, eta horrela berrikuntza inklusibo bat lortuko dugu. Horrek askoz ere hobeto funtzionatzen du. Hau da, kontutan hartu behar da zein diren desberdintasun soziala gure esku dago desfase hauek estaltzea. Hau da, gaur egungo ereduan aurkitzen ditugunak. Denok kolaboratu egin behar dugu. Hain zuzen ere badakigulako gero eta argiago dagoela. Ez ba dugu eskualdeko berrikuntza funtzionamendu altukoa izan dadin, hauxe gertatuko da. Arazo bat, gero eta handiagoa izango dela arazoa, eta erronkak lotuta daude eskualdeko zatiketen ondorioz. Clarkek dio berrikuntza desberdinak dela garapen desberdin bat ekarriko duena. Eta eskualde pobreak eta eskualde aberatsetako pobreak nola marginalizatuko egingo diren gero eta gehiago. Beraz, garrantzitsua da ulertzea berrikuntza arduratsua zer den. Hau da, inklusioa sar dadin, aniztasuna sar dadin lanpostuetan, berrikuntza arduratsua hirietan, eta nola amplifikatu dezakegu konektibitatea faktore horien artean. Horrek eskatzen du
horrek eskatzen du identifikatutzea nola sartzen diren edo ez diren sartzen eragile arduratsu hauek berrikuntzaren arloan. Adibidez, aztertu ditzakegu aurretik dauden boterezko egiturak, lotura erantzuleak eta jasangarriak lortu ahal izateko. Eta gainera landu egin beharko genuke bazterketa sistemikoa, ordezkaritza gutxi duten hoienak eta baztertuta dauden hoiek, baina hori egin diteke modu askotan eta hori frogatu du Sam Ibrahimek. Sam Ibrahimek bere ekintzailetza zentroa sortu zuen. Eta sortu egin zuen oso pertsona gutxi zeudelako bere antzekoak bere sektorean. Eta zentro hau sortu ondoren, Sam Ibrahimen ikusi zuen 150 start-up zeudela, eta 175 sortzaileen artean gutxiengo batetik zetozen, eta 150 sortzaileen artean emakumeak ziren. Gainera Manchester da beste hiri bat non parte hartu daitekeen hainbat zentrotan. Eta zentro horiek hainbat erronkei egin nahi diete aurre. Gaur egun denok ezagutzen ditugun erronka. Shift dugu ere, Shift. Queen Elizabeth parkean dagoen zentroa. Eta bideratuta dago berrikuntza arduratsu bat egiteaz, batez ere larrialdi klimatikoaren aurrean. Beraz, helburua da denok elkartzea, kidegoetako liderrak, enpresa buruak, denek kuestiona dezaten zein eredutan bizi nahi dugun etorkizunean. Michael Stewart profesoreak esan zuen, hori zela lehen berrikuntza barrutia munduan inklusibitatea bere eginkizunaren erdian jartzen zuenean. Eta Shift-ek talde komunitarioen talentuak, zientzialarien talentuak eta enpresa berritzaileen talentuak, enpresa teknologikoen talentuak, baita startups-enak ere bai, etorkizun urbano inklusiboago bat lortzeko. Nola egin dezakegu? Ez bakarrik eskala horretan, baina nola egon gaitezken enpresa baten barruan, nola sar gaitezken. Badago azterlan interesgarri bat, suhiltzaileen artean egin dena Suedian. Ezaketak zuen, presio politikoa handiago dago, suhiltzaile emakumeak egon daitezen, gehiago, eta ikusi da oso zaila dela politiko bat egitea zentzu horretan. Zergatik suhiltzaileak sentitzen dira hain ondo beren lanpostuetan. Eta hori lotuta dago beren identitate sozialarekin. Gizonezkoak dira suediarrak elkarrekin lan egiten dutenak. Eta egoera horretan garrantzitsuena da zerk iraungo duen berdin. Hau da, jarraitutasunaren ideia hori, are sineskorragoa dira erresistentzia bat balin badago aldaketaren aurrean. Beraz, kontutan hartu behar da, ongizateak berdin iraungo du herritar hauentzat, emakume gehiago sartzen balditugu, eta lana anitzagoa bada, hori kontutan hartu beharreko zerbait da. Ni Galesen izan nintzen duela urte mordoa, bigarren hezkuntzan, eta albistetan ikusi nuen rugby jokalariak pixkanaka baletearen munduan sartzen ari zirela, eta nik pentsatu nuen, ze gauza harrigarria, baina aztertu zuten, paleta egiterakoan rugby jokalariek beren jarrera hobetu egiten zutela eta beren aukerak onditu lesioak izateko aukerak gutxitu egiten zituztela partidetan. Zergatik erabiltzen dut adibide gisa? Garrantzitsua delako azpimarratzea errutinen auzia. Errutinak askotan eragutzi egiten digute gauzak egiten, beti hartzen dugu kafe berbera leku berean, eta modu inkontzientean egiten dugu gure lan egiteko moduan. Hau da, beti pentsatzen dugunean nori deitu bilera batea, edo nor gonbidatu kafe bat hartzera, oso garrantzitsua da errutina horiek aldatzea. Gainera, garrantzitsua da porroteari buruz hitz egiteko ausardia izateaz. Hau da, hemenago Balt Middleekin,
bera da esnekien enpresa baten kontseilari ordezkaria, eta berak esan zidan koko zaporea zuen esne bat atera zutela merkatura, eta pentsatu nuen nahi, ama nork, Coca-Colakin markatu, nik pentsatu nuen, nork nahiko du esnea Coca-Cola zaporearekin, ze egin zuten, 1000 litro zuten Coca-Cola zaporea duen esnearekin dendetan, esan nuen, ama, zer egingo zuten horrekin guztiarekin, eta, arazo hori aurre egin behar izan nion, eta esan, oker geunden. Baina, ari ginen zerbait egin nahian, hau da, berrikuntzaren museo bat egingo dugu porrota izan duten produktuekin. Eta esan nion, gonbidatuko nazu museoa zabaltzean, eta irudi honetan berarekin nago Coca-Cola zaporeko esnearen ondoan, eta nire atzean produktu mordoa agertzen dira bere garaian arrakasta izan entzutenak, baina berbada unea etzelako. Eta Shinski jogurta zegoelako ere, Islandiako jogurta, gaur egun oso ezaguna dena Norvegian. Berbada etzen unerik egokiena, jaurtik eta gau egin zenean, baina bera enpresa honen zuzendari gisa, esneki enpresa honetan, bere enplegatuei erakutsi die porrota dela saiakeraren erantzun normal, natural bat. Eta horrek ekarri du irekieraren ideia. Hau da, edozein pertsonak iradokizunak bidali ditzake enpresa honetara beren ideiak emateko. Eta uste dut ingurune mota hau garrantzitsua dela. Hemen bertsio simplifikatu bat ikusten dugu, Short et al.en lan bat. Identifikatu egin dituzte estrategia garrantzitsuenak, estrategia inklusibo bat lortzeko. Lehen puntua da segurtasun psikologikoa. Nik uste dut, gizon honek hori sortu zuela Coca-Cola dun zaporea zuen esnearekin, hau da, segurtasun psikologikoa eta pentsarazi egiten gaitu, baloratu egin behar gaituztela, ez dugula zertan egon hor, asmatu egin dutela besterik gabe aniztasuna bultzatzeko baizik, eta hor daudela presente eta ekarpen bat egin dezaketela erabakiak hartzeko orduan. Eta baita ere senti dezaten, benetakoak izan daitezkela, egiazkoak, eta lan egiten duten enpresak benekotakotasuna duela. Eta zuzendaritza mailak aniztasuna derrespetatu egiten duela. Baita ere zer ikusia du narratibarekin, zer ari gare kontatzen hemen Donostian, Euskadin, zein dira gu kontatzen ditugun kontakizunak inklusioa sustatzeko. Zer da enpresek egiten duten arrakastatsuak diren enpresak zentzu honetan. Gu hori egin dezakegu. Kontakizunak erabili ditzakegu jakiteko nora joan nahi dugun gure proiektuekin. Horrek ekintzaileak bultzatu egiten ditu birkontzeptualizatzeko zer egin daiteken eta nola. Pentsatu behar dugu kontakizuna kontatzea dela modu bat denok aurrera egin dezagun bultzatzeko. Eta txosten hau, lehiakortasunaren txosten hau Euskal Herrian, uste du joan den urtean argitaratu zela, eta hor ere hitz egiten da inklusioa, ze pertsonek eta egiturek duten garrantzia. Hau da, aniztasuna hartu daiteke bultzada gisa lehiakortasunari begira eta ongizateari begira, eta horrek gizarte toleranteagoak ekarriko ditu eta ongizate handiagoa dutenak. Gainera, txosten honetan pertsonen inklusioaz hitz egiten da, pertsona guztien inklusioaz arlo politiko eta ekonomikoan, ez da automatikoki gertatzen, kudeatu egin behar da politika egokiak eginez. Iristen ari naiz nire hitzaldiaren amaierara, eta azpimarratu nahi izan dut inklusioak esan nahi duela, pertsona guztien gaitasunak erabili behar direla, eta horrela areagotu egingo dugu gobernuen, eskualdeen eta hirien gaitasuna etorkizuneko erronka global larriei erantzuteko. Badakigu potentziala den guztiaz baliatu gaitezkela eta zentzua duen bizitza bat izan, norbanako gisa
baina baita gizarteak ere balioa izan dezan, bere aurre egin dezan etorkizunean etorriko diren erronkei eta mahai gainean jartzen diren arazo guztiak ebatziar izateko horrekin, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuen arretagatik.